Egunon, Egunon, ondarrutarra bai, hirugarren txandan urtezu ez da, igaitzea. bai, hirugarren zen. Ikusatxute aiari ikusi duzuri zeure buru animazio bat, eskota morro guztia eta eta izuz eta danak. Bai. Ez que, bueno, izan da laku, egon ramu izaten da txarrena, baina gero biharrena, ja, luzi izanean, gero ja, horretik gero izatxu eta gero bizkat hori izaten da, gero ja, como la zera. Bueno, 1.600 metroko ibi aldize, horrei gai aldize, lehenoko aldizan etxezen dune, edo sartxenen izan duzu. Ez, bale, bosgarrena, ja, bueno, lehen bazen 2008, mamazortzi, 2009, eta gero azkanen gururak, gara, bueno, atzo gazen berroi urte. Zoizunak orduan. Ezkerrik asko. Gero, Ameriketa mazortzi urte niban Angel, berroi urte ingarri da bezen erikusa da mendak hau ibazen, bosgarren aldizatzen da bena aurten, eta zui geritalde nibiltzako esaz uste dut, ez da? Ez nahi bilitzako geritalde, ez nahi bilitze horrekometzen bilitzak. Baina, bueno, ikusten dut ere ez gustatu apresazik gaietxea, lan entrenatu zu beri. Piztinan, itxasun... Bai, piztinan etxen dut, bai amen eta bai Riojan nintzena, Riojan dakago etxe bat, baina da piztina bat dana, hori, komunidaiku da etxera aprobetxatzen dut, etxeko 1.000 metro, eta gero pizkate amen iraizin, jaten dainako momentu, pizkate ja, enfogateko. Oso ondo, zoizunak eri, atzeko partez eta gaurko partez bai. Eskerrik asko zuen eta animo. Venga,